Gaurkoan kamera aurrean Endika Etxaide eta Jon Olaizola dauzkagu, izan ere duela gutxi Peñapoteo txarangak 10 urte bete ditu, eta datozen minutuetan ibilbide guzti hau errepasatzen saiatuko gara. Beraz, elkarrizketarekin hasteko bikote, konta iguzue pixka bat. Nola hasi zen 10 urteko ibilbide hau? Konta iguzue pixka bat, hori, nolakoak izan ziren hasierako urte horiek? Hau Jonek agian ni bino azalduko du, baina berak konfirmatuko du, niri kontatu didatena behintzat da hau juerga baten ondoren sortu zen proiektu izan zela, zilera batian ondo pasatzeko asmoakin eta pixkanaka musika aldetik ere profesionalitatzu zena, ez? Zu hasieratik zaude gainera. Bai, halako zerbait izan zen, ez? Pixka parranda bat amaitzerakoan, ziginen hola txaranga bat egiteko asmoarekin, musikariak bilatzen, hola pixkat, jendi motivatuta eta bilatzen, eta gutxinaka, ziren entzaioak, hasieran ez genukan ez lokalik, ez partiturarik ere ez, orduan, hasieran, imaginatu ezakezue, nola lehenengo urtea, pixkat martxa hartu arte, pixkat kostaz zitegoela baina, gutxinaka joan. Hori da, txaranga batek ez dakit egunero, hori 10 urte betetzen dituen zifra borobila da, eta imaginatzen dut zifra hau ere, 10 urte hauetan ibilbideak emandakoaren inguruan, hausnarketa egiteko, balio izango dizuela, ez? Azkenean, 10 urtetan gauza asko bizitzeko, antolatzeko, eta gauza askotan parte hartzeko denbora ematen du, ez? Bai, pentsa lehen aktuaziora junginela, okerrez banago, ziguten ez da dirutan ordendu, esan ziguten edaria eta, ordenduko zigula, zakit oso negozioena izan zen, baina hola hasi ginen, eta gero egia da, garai hartako bideoen bat edo ikusten dezula, aurtengo bideo bat ikusten dezu, eta ibilbidea eta nabarmena da, gero jendia aldatzen undan, norberak bere zerbaitena gehitu du proiektura, eta pixkanaka bihurtu gara orain garenan. Hori da, azkenean esan dezakegu da, hitzordu fikoak dituzuela urtean zehar, hau da urte batetik bestera, errepikatzen direnak, ez da? Bai, bereziki zen martxaretako aktuazio asko ditugu, ez? Eta guretzat oso unkigarria den, eta oso, ez dakit, berezia den guretzat, herri bazkaria, ez? Ez dakit, hasi ginenetik edo daramagu parte hartzen, eta betxigoterekin batera, gustuan handiz urte errepikatzen dugu, eta guretzat pixkat egutegian markatua dugun data hori. Hori da, normalean zuzenean kalean ikusten zaituztegu, emanaldia eskaintzen, baina konta iguzue pixkat, zer da Peñapoteoren atzean dagoen lan hori, nola prestatzen zarete emanaldi bat eskaini aurretik, edo zein da aurretikan egiten duzuen lanketa hori? Esan genezake bakoitzak ez, arduratu ditugula, batzuk igual arduratzen dira pixkat partiturak idazteaz, beste batzuk, Instagram eta sare sozial kontu horiekin pixkat horrela egiten, eta, beste batek baita ere hartzen du telefonoa, eta pixkat, egiten du komertzial edo, errol hori hartzen du. Nik uste lana banatze horrek gainera laguntzen dula guztiak proiektuaren parte izaten eta konpromiso hori sendotzen, gero ensaioak ere garrantzitsuak dire, duela urte bete hasi ginen ja saio jartzen eta astero ensaiatzen, eta nik uste nabaritzen dela. Eta aparte, ez dakit, da derrigorrezko zerbait ensaiora aurkeztia, baina bai ensaioan aurretik, bai ensaioan ondoren ere gelditzen gara hizketan, zerbait hartzen, orduan gustura goaz ensaio horietara ere, eta lana da, baina gustura egiten den lana. Eta konta iguzue, momentu honetan zenbat kidek osatzen duzue Peñapoteo txaranga, eta ez dakit kide berrien bila zabiltzaten, kide berrietara irekita zaudeten, edo pixko bat nola dagoen gaur egun panorama? Bai, kide berriak beti dira ongietorriak eta beti gabiltza gainera. Ez dakit zein ezagutzen dut, hau jotzen duna, bestea jotzen duna, guk normalian formazioan 11 lagun goaz, ez? Baina gero aurrekoan kontatzen ibili ginen, eta hola beti txandakatzen ibiltzen garenak 17-18 bat gara momentuz, baina esan bezala beti jende bila gabiltza. Bai, eta noski, 10 urte ostean, asko aldatu baita ere ez, txarangako plantilla, eta, esate baterako, larun bat honetan ospatu egin dugun jai egun horretan, guztira bildu izan gara 57 lagun, eta guztiak izan garela nosbaiten, garela edo izan direla, txarangako kideak. Eta txaranga baten kasuan musika errepertorioa oso garrantzitsua da, ez dakit zuek musika, emanaldi baten musika errepertorioa osatzeko zertan oinarritzen zareten, imaginatzen dut, bai abesti klasikoak, edo beti arrakastatsuak izan diren abesti horiek
eta baita abesti berriak uztartzea, beharrezkoa izango dela, ezta? Bai, hor beti dakagu nik uste banatzen dela pixkat gure gustokoak diren abestiak, eta gero jendiak kalian eskatzen dizkiguna. Gero badakagu txarangako kide bat, Iñaki Aranburu, dela abesti guztiak eta prestatzen ditunak, berak du azken kortea gero, zuk alduzu gauzak proposatu, gero berak erabakiko du egin ez, kriston lana da gainera hartzen duna, eta nik uste oinarritzen garela pixkat hortan, uste dugunan jendiak zer gustoko dun, zer funtzionatuko dun, edo esaten dezula, hau temazo bada eta hau egin behar da. Gero igual kalean ez du funtzionatuko, baina guk gustuko badugu bentsat saiatzen gara. Eta ez dakit erreza den jai giro honetan lan egitea, ez? Azkenean jai giroan jendea ondo pasatzen dago, disfrutatzera doa, baina azkenean zuek ardura bat duzuen, eta ez dakit erresa den, ez? Jaia eta lana uztartzea. Bueno, nik uste dut nahiko erresa dela, ez? Noski, hainbat aktuazio ostean, baude momentu batzuk pixkat igual, igual desatzen nagoak izan ditezkenak, baina, guretzat nik uste dut piloa disfrutatzen dugula, ez, oso ondo pasatzen dugula, inorrez dugula egiten, gure lan izango alirrezara, ez? Gure, bizitzeko edo, gure aizia, gure aizia pasatzeko tarte bat da, lagunekin ospatzeko, eta pixkat, ondo pasatzeko. Bai, gero askotan serio jartzen gara, serio jarri behar denean, baina bai, oso giro naturala eta oso giro ona izaten da, bai gure aldetik baita ikusten eta disfrutatzen daudenen aldetik ere, orokorrian. Eta esaidazue aipatu zuen moduan, asteburu honetan, urte-urren ospatzeko festa bat antolatu zenuen, jada pasata da festa hori, baina konta diguzue, zen balorazio egiten duzuen festa honetan, zein zuzen ere, Irun txarangaz bete zenuten egun osoan zehar, ezta? Bai, hasi ginen goizeko 12:00, gu eta El Despistes, ez dauko El Despiste txarangako kideak hola elkarrekin jotzen, guk pixkat, berai beste pixkat, gero Baskari egin genuen ordu biterditan, eta gero arratsaldean 3 txarangara egon ziren. Eta bakoitza gainera pixkat estilo desberdin batekin, Nafarroako txaranga bat zegoen, Errioxako beste bat, Madrilgo beste bat, eta polita izan zen ikustia bakoitzak ze estilo zuen, ze abesti mota joten zituzten, ez dakit zer ematen den toki bakoitzean, ez? Azkenekoak megafonoakin etorri ziren hori asko ematen dela hortik, baina ez dugu egiten. Polita izan zen, eta nik uste jendiak disfrutatu zula. Ez dakit zenbat jende egongo zen, ez genuen kontatu, baina jende desente egon zen. Bai, pila bat, Baskarian, egon elkartu ginen guztira, 140 lagun, eta gero, gero elkartu ziren asko zer gehiago. Bai, ez dakit zenbat jende elkartuko ginen, baina behintzat kale nagusia jendez gainezka zegoen. Bai. Eta, oso egun polita eta gauza da. Eta gerotik esan digutena ere, egon zen jendeak esan diguna, eta oso gustura egon zirela. Eta hortik eskerrak eman baita etorri ziren txarangai asko jo zutelako. Ez zen egon momentu bat ere musikari gabe egon zena, eta 13 ordu terdi izan ziren azkenean, gaueko ordu bat erdiak arte, eta egun osua, kale nagusi inguru hortara hurbiltzen zenak badakin musika egon zela ia 13 ordu terdiz, egun osuan zehar. Hori da, kale nagusia jendez lepo ikusi genuen, hori ere seinale hona izango da. Ez dakit jendeari zergatik gustatzen zaio nahin beste, txarangen rollo hau, edo zergatik sentitzen den erakarlea, horrelako musika emanaldiengatik edo. Nik uste asko dakala, ez dakit, nik behintzat nabaritu dut, pandemian ondoren asko deitzen hasi direla, eta ez dakit, tabernetan, terrazen boom hori nabaritu den aldi berian, kalian egiten den musikaren boom hori ere nabaritu den, ez dakit, zer ikusi didakan, nik behintzat bai nabaritu dut, batez ere, ez dakit, holako esaten zenun, ez? Holako ekitaldi finkoetatik aparte, bai gero eta despedida gehiotatik, bai gero eta eskontza gehiotatik, urtebetetziak, enpresetako afariak, deitzen hasi direla. Eta nik uste puntu hori dakala, ez? Kalian egiten den zerbait dela, eta askatasun hori dakazula. De hecho, munduetan aspertzen bazera, bakazu jutia, voltatzea, eta gero sortzen den giro honarengatik, aukera ematen dizulako dantza egiteko, abesteko, pixka denetako. Eta horrelako urren borobiletan egin ohi da aurrera begirako errepaso bat edo helburuak finkatzeko hausnarketa bat. Ez dakit zuek zein hausnarketa egiten duzuen edo etorkizunari begira zein helburu markatzen dizkiozuten zuen buruari. Nik beste 10 egingo nituzke. Edo gehiago. Gutxienez beste 10 egingo nituzke, gero beti bromatan esaten dugu.
ja txarangako jendiak seme alabak eukitzen Bai. hasi dela pixkanaka eta peña poteo kitz bat ere sortzeko aukera egongo zela etorkizunean, baina nik uste beste lehenengo 10 urteak biziraun bat jogu, nik uste gure mamarrak erresagoak direla. Klabia, gozatzen jarritza, ez? Horretarako egiten baitu gure musika, ekartzen garela, eta, bagintzat, disfrutatzea. Bai, nik uste ondo pasatzen segiten dugun bitartean, eta jendia batez ere gustura dagoen bitartean segitzeko aukera dugula. Etorkizunean ere, zuek gozatzea eta ingurukoek ere gozatzen jarraitzeko aukera hori izatea espero dugu, beraz, mila esker Jon eta Endika, eta ondo fundadila. Zuei, eskerrik asko. Esker.